Egunon entzule maiteak, hemen gaude zuen zain, Gazteitxo irratian. Ikasbidea ikastolako ikasle hoberenak etorri gara gaur irratsaioa aurrera eramatera. Hau da, lehenengo B klaseko lagunak. Nire izena Unai da eta ondoan June daukat. Zeri buruz hitz egingo dugu gaur, June? Kaixo Gasteiz, gaurko gaiak urrengoak dira. Alde batetik zenbait leku bizitatu ditugu. Beraz, kulturetzea, Abdema elkartea eta Emakunde ezagutuko ditugu. Gure ikastetxea hobeto ezagutzeko aukera izango duzue, baita Gasteizen gertatutako azken orduak. Egunero bezala gure kaletara irten gara biztanleen iritziak bilatzeko zinemei buruz. Bukatzeko Izarok eguraldiaren iragarpena ekarriko diogu. Besterik gabe, hastera goaz. Gizonen eta emakumeen arteko berdintasuna lortzeko helburua daukan erakunde bat ezagutuko dugu orain. Aitorrek eta Iñakik azalduko dute albistea. Gu lehenengo mailako ikasleak gara eta emakundera joan gara. Karmele komunikazioa arduraduna da eta lan desberdinak egiten ditu. Emakunde elkartean 1998an sortu zen. Lan egiten dute emakumeen eskubidea eta berdintasuna babestea. Karmelek abortu eta sexualitatearen buruz hitz egin dugu. Abortuarengan guk uste dugu eskubide batzuk egon behar bermatu behar direla, hau da badaudela kasu batzuk zeinetan emakumeak noski eskubidea daukan bere gorputzaren gain erabakitzeko. Eta sexu aldaketari buruz, nik uste dut orain gainera duela gutxi eginda kanpaina bat nahiko deigarria izan dena. Batzutan uste dugu denak sartzen garela kajoi batzuetan eta denak garela izan behar garela onelakoak edo onelakoak. Edo oso argi neska, oso argi mutil, eta badaude jende asko jaiotzen dena oso argi ez dagoena mutila den edo neska den, ez? Ez dute ematen zerbitzu zuzena. Neska bat emakundera joaten bada ez dute hartzen. Laguntza behar baduzue sarrerako zenbakiari deitu. Behar dio, elkarte hori 24 ordu irekita dago. Azken urte hauetan lan aurkitzea askorentzako opari bat da, baina gauzak eta egoera hobetu direla dirudi. 7 lan poltsei sortuko dira hurrengo hilabetetan. Zeintzuk, Izarrek eta Andreak datu gehiago eskainiko digute. 7 lan poltsatarako hautaketa probak abiaraziko ditu Jaurlaritzak. Eusko Jaurlaritzak administrazioko 7 lan poltsa osatzeko hautaprobetan izena emateko epea zabaldu zen atzo, astelena. Langile kalifikatuentzako deialdia da. IBAPerri ardularitzaren euskal erakundeak egingo du hautaketa prozesua. Deialdiaren xehetasun guztiak IBAPen webgunean ofizialean daude. Enplegu publikoa lan poltsa katalean. Epea urtarrilaren 23an zabaldu zen eta otsailaren 3an ostirala ordubietan amaituko da. Globalizazioaren ondorioz hizkuntzak hitz egitea beharrezkoa da. Ikasbidea ikastolan honen garrantzia ezagutzen dugu. Horregaitik ingeleseko barnetegia antolatu dugu aurten. Arianek zabalduko digu berria. Azararen 28tik abenduaren 2 barria ingeleseko barnetegian egon ginen. DBH-ko lehenengo B eta E. 50 ikasle ginen eta 3 taldetan banatu ginen. Wally, Ibi eta Team Plant izenekoak. Dantza eta tailerrak egin genituen egun osoan zehar. Abenduaren 1ean mendira joan ginen eta han ia egun osoa pasatu genuen. Azkeneko gaua oso berezia izan zen, joku oso dibertigarriak egin genituen. Hurrengo egunean bueltatu ginen Gasteizera. Gasteizen elkarte ugari harki ditzazkegu, bakoitzak bere helburuarekin. Gaur, Abdema elkartera hurbildu dira gure kazetariak. Julenek eta Oskarrek bertako langile batekin hitz egin dute eta jarraian entzungo dugun albistea prestatu dute. Abdema 1922 urtean sortu zen. Oianek azaldu digu zergatik sortu zen. Gurasoek momentu hartan behar zituzten zerbitzuak eta informazioa, aholkuak, momentu hartan ez zegoen ezer. Orain daukaguna ez zegoen, orduan haiek elkartu ziren hori lortzeko.
Abdeman 800 inguru bazkide daude, eta aizealdi kirolak ere egiten dituzte. Abdeman 0 urtetik 80 urte eta gehiagoko pertsonekin egoten dira, eta bolondresak eskatzen dituzte 18 urtetik aurrera. Aspertuta zaude sofan botata, marrastea gustatzen zaizu? Ezin duzu galdu, gure ikastolak antolatu duen marrazki lehiaketa. Lehenengo mailakoen ikasleen marrazkiak egongo dira ikusgai. Erakusketa Artiu Museoan izango da, eta txapelketa bozkatzeko aukera telefonoz izango duzu. Bidali WhatsApp bat 666-666-661 bat telefonora zure marrazki kutxunenarekin. Beraz, ez galdu artea ez gozatzeko aukera ezin hobea. Haurrak edukitzeagaitik diru laguntzak izateko zenbait baldintza betea behar dira. Zeintzuk diren jakin nahi baduzue, adi egon aisearen azalpenari. Eusko Jaurlaritzak bikoiztu egingo ditu haurrak izaten dituzten familiei zuzendutako laguntzan gutxiengo baliabide ekonomikoak bermatzeko asmoz. Haurrak jaio eta biharamunetik 3 hilabeteko epea dago eskea egiteko. Eskaera horriak Eusko Jaurlaritzaren zerbitzuen bulegoetan aurkeztu behar dira Bilbon, Gasteizen edo Donostian. Kulturari buruz hitz egiteko garaia ailegatu da gure albistegira. Horregaitik Janire eta Alejandra kulturetzera bidale ditugu bertako langile bati elkarrizketa bat egiteko. Adi egon. Kulturetxea 1979 urtean ireki zen. Bertan 300 liburu aurki ditzazkegu aurren tokian. Gainera, liburu ez gain, aldizkariak, musika eta ordenagailuak daude jendeak erabiltzeko. Bertako liburu zainarekin, Marisol Quintanarekin, hitz egin dugu eta kulturetxea zer den azaldu digu. Alde batetik, kontutan izan behar dugu, hementxe antolatzen direla, ekintza kultural pilo bat, ezta? Beko solairuan, ez dakit konturatua zareten, badugula antzoki nagusia. Areto nagusia, hor antolatzen dira itxaldiak, liburuen, erakustaldiak edo aurkezpenak. Korridoretan baditugu erakusketak, guk ere antolatzen ditugu erakusketa batzuk, liburoi buruzko erakusketak. Gasteizko biztanleak liburuak etxera eramateko aukera daukagu. Maileguak 3 astekoak dira. Epez kanpo itzultzen badira, isuna jartzen dute. Gazteak dira liburu gehien eskatzen dituztena, batez ere ikasleak. Bertsolaritza mundu interesgarri eta polita da, eta mundu hori sakonago ezagutzeko garbine daukagu gurekin. Datozen 2 hilabetetan jokatuko da herrialdeko bertsolari txapelketa, 18 lehiakiderekin. Hasieran lehiaketa tunelean izen hori daraman Areta auzoko tabernan ospatzen zen. Aurten apirilaren batean egingo da Arabako bertsolaritzaren final handia, Gasteizko printzipal antzokian. Urrengo egunetarako plana badaukazue, zerbait ezberdin egiteko gogoa badaukazue, hartu boligrafo eta papera eta entzun Julenek eta Ekaik ekarri diguten agenda kulturala. Hamaikaterdietan musika etxean kontzertu entzuteko aukera izango da. Seiretan, elkarlana lehenengo edizioko 2. saioa izango da. Zazpiretan, Europa Jauregian Mondragon Unibertsitateko Ingenieria graduetako izango da. Zazpiretan, Montermoso zinemaren zikloak jarraitzen du. Gaur, Sin Refugio filma ikusiko dugu. Azkenik, 8etan, Astearte musikalean barruan Trio Metamorfosis dendaraban izango da. Gasteizko futbol taldea Alavesa aurten igo da lehenengo mailara. Azken emaitzak ezagutu nahi badituzue, ez galdu Nagorek eta Enaitzek azalduko digutena. Baskoniari buruz baita hitz egingo digute eta.
Baskoniak Estrella Rojaren kontra jokatzen du eta gasteiztarrak irabaztea espero dute. Larun bat arratsaldean Mendizorrotzan Alabesek 2 puntu zutz egin zuen bi egoera abantailan zeukanean. Leganesen kontra. Kontrola zeukanean erlasatu egin zen eta hor utzi zituen 2 puntuak. Baina gaur Alabesek historia egin dezake Mendizorrotzan irabazten badu Alkorkonari. Bukatzeko Alabesek zoriondu behar dugu atzo 86 urte bete zituelako. Hiritarren iritziak entzuteko momentuan gaude. Erne egon, Deportibo Alabesaren zelai berriari buruz galdetu diegu. Entzungo dugu gaurko inkesta. Bukatu baino lehen biharko eguraldiaren iragarpena ezagutuko dugu. Izar hori esker. Aurrera, Izaro. Kaixo egunon, bihar iparraldetik Aiara eta Zuia kuadriletan eguzkia egingo du, egun osoan. Agurainen, euria egingo duenez, ostadar handi eta polit bat aterako da. Erdialdetik hodei batzuk bizitatuko gaituzte, baina arratsaldean basamortuko beroa ezagutuko dugu. Hegoaldean elurra egingo du, baina ezingo zarete Herenegun ikastolara joan 2 metro inguru egingo duelako. Eta ezin naizen ezagurtu barik joan, agur eta zorte ona. Denbora bukatu zaigu. Asko sentitu arren agure esan behar dizuegu. Mila esker gure programa entzuteagatik eta beste batera arte. Egun ona pasa.